Solasaldian sartuko gara pixkanaka, etorkizuneko lan hori nola izan daitekeen edo hausnartzera. Galdera oso irekia da, Ibonek automatizazioaz, baina baita ere hainbat eta hainbat sistemetaz, hainbat eta hainbat kontuetaz hitz egin du Izarne. Pentsatzen dugunean, adibidez EITB-en, sektore oso jakin bat da, determinatua da, pentsatzen duzuenean 2030, 2050 garren urtean, egin urruti dugu, baina 10 urte, 15, 20 urte barru nola egingo dan lan etxe horretan? Ze ondorio izatzen duzue? Gaur egun oraindik ziur ez dakigu, nola egingo dan, badakigu aldaketa ja ez dela etorriko, gainean daukagula, eta egiten nahi gean hausnarketa da transformazio digitala eta pertsonak, eta hor dago gakoa. Eta nik uste, Ibonek ja erantzuna eman dula, dana aldatu beharra dakagu. Daukagun hausnarketa da, orain arteko erlazioa izan da aldaketa, hor negoziazio kolektiboa nola eraldatu, eskerrik asko lan harremanak botatzen itun faltan, nola eraldatu, formakuntza nola eman, eta egonkortasuna. Beste eraldaketa bat, berdina, orain zegertatzen nahi zaigu, esponentziala izaten hasia dago. Orduan, abiadura horri aurre egiteko, orain arte komentatu dana. Kudeaketak desberdina izan behar du, gure artetikan. Partaidetza handiagoa behar dugu, sozializazioa behar dugu, eraldaketa hoiena, formakuntza beharra dakagu ja, Eusko Jaurlaritzakin hasia beharra dago. Eta batez ere, lan erlazioak aldatu beharra daude. Normalizatu erlazioak, nolabait. Denok bide batean juteko, eta denon artean egiteko. Bestela, ezinezkoa da, ezin diogu aurre egin egoera berri honi, orain arteko sistematikarekin. Nuria, zuen kasuan, Ibonek berak aipatu daibidez sektore ekonomikoak espezializazio altuko maila bai, baina inkluso batzuetan ere makinek, robotek, inteligentzia artifizialak hori ere ordezkatu dezakela, postu batzuetan behintzat, ez dakit horretan ere hausnartzek hasiak zareten laboralkutxan. Bai, badira urte batzuk azkenean digitalizazioak badau sektore batzuk, eragina egual aurrera hau ero lehen hau ikusi dugun, laboralkutxa digitalizazioan inbertitzen ari da, baina baita ere pertsonetan eta baita ere kulturaren eraldaketan. Gure kasuan, guk nola ikusten dugu? Guk ikusten dugu robotizazioak, automatizazioak gure lanik errepikakorrenak, errutinarioenak hartuko dituela, eta guk ikusten duguna da aukera bat. Gure zerbitzua emateko moduan aukera bat, azkenean automatizazioak, robotizazioak gure bezeroak hobeto ezagutzeko aukera baten digulako. Digitalizazioa bestaldetik guretzako aukera bada gure diferentzialak balioan jartzeko, eta gure diferentzialak dira pertsonak, gure profesionaltasuna, gure zerbitzua emateko modua, eta azkenean pertsonak egingo duguna da lanik konplejuenak. Gure bezeroak ezagutzea, gure bezeroei aholku ematea, gure bezeroen adibidez bizitza ekonomiko-finantziaren planifikazioa egitea, azkenean pertsonak lanik konplejuenak egingo ditugu eta lan errutinarioak horiek izango dira gaurtik ja beste kanaletan egiten ari direnak eta horiek ja dira automatizazioa daudenak. Herrikar, zuen kasuan, enpresa ez, jendea prestatu behar da hezkuntza publikotik, hezkuntza publiko sistematik. Horrelako lan munduan horrelako aldaketak ematen direnean, jendea imaginatzen berdin ezin dela prestatu. Noski, hori da, ez. Gure kasuan, hezkuntzaren kasuan Ibonek aipatu du, ez. Lanbide heziketaren kasuan, erronketako bat zera da, ez. Bi erronka potente ditugu. Alde batetik, irakasleok ere aldaketara molatu behar gara, eta bestetik ikasleak, ez. Ze irakasten dugun da nola irakasten dugun. Gurk argi daukagu, inteligentzia artifizialak ez duela inoiz ordezkatuko gizakiaren inteligentzia, ez. Eta orduen hor jarri nahi dugu fokoa, pertsonangan, ez. Metodologia barrien bitartez eta beste teknika berritzaile batzuen bitartez egiten duguna da pertsonaren garapen integrala bultzatu, ez. Gure asmoa da, esaten dan hori, hain ezaguna dan, giza garapen jasangarri hori, ez. Guk ez nahi ditugu behar bada
unean uneko edo gaur egungo pertsona sortu nahi, baizik eta etorkizunean, ikusita, etorre egondan krisialdia ikusita, edozein esparrutan, edozein konplexutasun egoeratan, erantzun posible bat emateko aukera duten edo gaitasuna duten pertsonak sortzea da helburu. Hori, lortzea nahi dugu metodologia desberdin bitartez, beti ere erronka bat jarriz ikasleei, eta euren artean erronka hori aurrera ataratzeko gaitasuna izatea, ez? Nola ez, erronka horretan, fabrikazio mekanikoaren famili profesional horretan dauden ikasleak era batera eta teknologia bat erabiliko dute, pelukerian estetik daudenak beste bat erabiliko dute, soldadurako beste bat, teknologiak integratu, baina gauzak egiteko moduak eta erak bultzatu, ez? Zeharkako gaitasun horiek dira berbada etorkizun horretan, etorkizun horretarako aldaketa handiena eskatzen dutenak, ez? Eta, nola ez, talde lana eta zeharkako gaitasun horiek aldatuko dira guztiz. Talde lana orain pertsonen artekoa da, etorkizuna izango da pertsona, robota, dispositiboa, interneta, konektibitatea. Orduen horretan gabiltza, hori guzti hori uztartu nahian. Sartuko gara harreman horietan, baina Inigo, aurkezpen erronda honekin bukatzu baino lehen, galdetu nahi nizuke korporazio baten ikuspuntutik, hitz egin du Ibonek berak ere hitz egin du bere hitzaldian, profilak eta bar, ez da enpresa bakar bat, enpresa talde bat, korporazio bat, hausnarketarik egin duzu, imaginatzen dut, baietz, ze profil eskatuko iran, ez bakarrikan ze mototakoak, zer lotakoak, baizik eta baita ere, profil horien espezializazioa. Zer etorriko zaigu gainera? Bueno, guk lehenengo erantzuna da, ez dakigu. Eta batez ere, 2030 jota. Guk ausardiarekin egin duguna da, esan, bueno, guazen 10 urte. 2028an, gure ziklo estrategikoak, horik, markatzen dira, no es muchuko. Dira, 24. Bota dugu proiektua jarri dugu martxan, nire kop deitzen duguna, horre gaina prospektik eta beste partner batzuk ere baditugu, planifikazio hori egiteko. Pertsonen planifikazio estrategiko bat. Eta gure lehenengo arazoa zein da, guk negozioari galdetzen dugu, negozio buruei, ez dute, 2028an da gutaz parre egiten dute, 2028an ez dago inungo bizibilidaderik, ez? Ez dakitan gorkak lehen esan dako orainaldi eterno horretan, bizi garenik, baina daukagu kontraesan bat, guk epe luzera egin behar ditugu pertsonekin gauzak, birkualifikatzeko eta arazoak ez eukitzeko, baina negozioak ez daukete bizibilidadea gaur egun, zein izango da gure burua. Horretan, egin duguna da, 2028an jarri jomuga, 2024 eta gero gerturatu, eta emaitzan datorren urtean izango ditugu, datorren urtean izango dizut erantzunen bat, baina batez ere, jarri ditugu hor daukagu lantalde bat Industri 4.0-na, hor daukagu gure buruik hoberena jarri ditugu, bai MU-koak, Ikerlanekoak, Lortek eta Idekokoak, eta hortan lagunduko digute batez ere plangintza dinamika bat jartzen, ez? Badakigu ez dugula zertatuko, ez dugula esango bera exacto 2030an ez, baina inkluso 2028an zer izango da, baina bai ingo dugu eszenari desberdinak eta dinamika bat sortu, aurreratzea importantea da, eta batez ere birkualifikazio horretarako. Gure beldurrik handiena, beldurrik eta aukerarik handiena baita ere, ez? Kualifikazio bajuko lanpostuak desagertuko dira, eta desagertzen ari dira, eta automatizazioaren bitartez, eta guzti hori birkualifikazio zarea, eta gero teknologia oso azkar aldatzen den perfiletan ere bai, nola betor, azeleratu behar dugu gure ikasketa prozesuak eta gure eraldaketa prozesuak. Eta hortarako ezinbestekoa da jakita noa guazen. Soberan da, aurkezpen hau egin ostean, zuen artean, solasaila horren amateko, Ibon, Inigo Konentxe bertan bota duen mutur horretatik galdetu behar nizun, makinak, ez bakarrik makinak, gaino sistemak eta aldatzen doaz, leku batzuetan gizakion papera ere ordezkatzen dute, ez da lehen aldia historian zehar hori gertatu dana, hori ere esan behar da, zein izango da gure papera? Inigok birkalifikazioaren, rekalifikazioaren berriz ere, zuk ere esan duzu ez, etengabeko formakuntza hori, zein izan daiteke gizakion papera, pelikuletan batez ere ikusten dugu, makinek gure lekua guztiz okupatzen dutela, zein izan daiteke orduan gizakion papera, eta batez ere zereginare bai. Bai, nik uste dut erkidego mailan hotz esateagatik giza baliabideak murrizten ari dira.
Lan adinean egon dauden pertsona eta egongo diren pertsonak gero eta gutxiago gera. Eta horrek esan nahi du, hor gabezia bat izango degula, ez? Orduan, naiz eta automatizatu, hori da pixka bat gu ditugun eszenategia. Ze jadanik industria mailan ikusten ari gera sektore askotan eta zerbitzuetan ere. Ez dagoela kontratazio prozesuak martxan jartzen ditugu eta ez dago jadanik nahiko jendea, ez? Gero, lehendabizi ere, atzo beste bila batean aipatzen nuen, sektore publiko eta pribatuaren artean hor lehia bat sortzen ari da, ere? Ze denok nahi dugu lan adina dagoen jende hori erakarri eta ez dago nahiko jendea. Orduan, nik uste erkidego mailan lehendabizi daukagula aukera bat biztanleria hori daukagun neurrian zabaltzeko. Eta bi esparrutatik eta adinara bera. Ez alde batetikan gazteetan, nik uste gazteetan aukera handia daukagula gazteak lan merkatuan lehenago sartzeko, oraintxe beste herrialde batzuekin konparatuta nahiko berandu sartzen ari dira, eta gero adinduak, hori Jaurlaritzarekin ere hitz egin dugu, 55 eta 50 urtetik goraka, askotan hemen pentsatzen ari gera, jubilazioetan, eta bar, hor jende asko dago oraindikan lan merkatuan asko egin dezakena eta lagundu dezakena. Eta gero, erdian daudene horietan, hori da gertatuko dana pixka bat, ez? Lanpostu asko, ikusi da finantza sektorean, komunikabideetan ere, lanpostu asko galdu dira, baina aukera da ere hori, jende hori birziklatzeko eta beste sektore batzutan txertatzeko, ez? Claro, hori ez da erresa. Hori gaur egun daukagun sistematan, ez? Etengabeko prestakuntzan, langabezi sistematan, ez gaude prest hori eraldaketa hori egiteko, eta nik uste hortikan datorrela erronka, ez? Nola migrazio profesional guzti horiek egin, ez? Eta beste alor batzutan, non ikusten dugun, ez dagoela balio-erantzi bat, ez? Gizakiak ez duelako balio-erantzi hori ematen, nik uste automatizazioa hona dela, guretzako batez ere. Kendu ditzagun, ez, lanpostu horien non ez digun pertsonak ez digun balio-erantzi bat ematen, eta eraman dezagun pertsona hori behar dugun lekura, ez? Kasu horretan, bai finantza sektorean, bai komunikazio sektorean, eskatzen ari zarete, eskatzen ari dira bintzat, egun dauden langilei, trebezia berriak edukitzea, orain arte egindakoak ez duela balio. Hombre, orain artekoak ez duela balio ez. Aurrera begira esan nahi. Bai, balio du eta asko, baina egia da, ere, dana eraldatzen ari dela eta izugarrizko abiaduran. No kazetaria zan eta egiten zuen edukia eta edukia bakarrik. Gaur ez da bakarrik edukian non edo nola jarri. Edukia egiten du eta edozein plataformetan atera daiteke. Eta hori ja beste trebezia bat da. Kendu daitezke zenbait lekutan, kamera batekin, telefono batekin ja notizia egin dezakete, eta ala egin dute. Eraldaketa hori badago. Lanpostu batzuk desagertzen nahi dira, bai, zinta handi horiek ematen zituztenak, kolako gauzak, baina adibidez, sare sozialetako profil berriak sortzen ari dira. Esan nahi dut, eraldaketa bat ematen ari da. Baina eraldaketa, hain zuzen ere, modu interesgarri batea. Horei bai, hori nola sozializatu, eta nola eman behar diegun formakuntza hori gure langilei, beraiek egunean eraman dezaten eta kapazitazio hori ilusioz egin dezaten. Eta niretzako erronka hor dago. Gure sektorean behintzat nik ez dut ikusten galduko danik, lanposturik, are gutxiago, desberdin egingo dugu lan. Gure kasuan, egungo profilak garatzen ari gara, esan dut, azkenian guk ikusten dugu robotizazioak, automatizazioak, pertsonak norberan ahalmen eta kompetentziak zabaltzeko, biderkatzeko aukera ematen duela. Orduan, egungo eta oinarteko perfilak garatzen ari gara lan eroseregin konplejoago horietara. Bestetik, gu badaukagu gure behatoki propioa eta etengabeari gara begira zeintzuk izango diran etorkizuneko profila, zeintzuk izango diran erantzukizun berri horiek, eta zeintzu hortan MUrekin batera birziklapen programa badaukagu, bertan lanean ari dan jendia lanpostu berri horietara bideratzeko. Eta gero, finantza sektorean orain arte eman ez da zerbait ematen ari da, eta finantza sektorea izan da historikoki sektore bat oso perfil bakarrekoa.
galdetzen badu, ikusten modu datuak, gurean lan egiten dauen ehuneko altu bat, bada ekonomia lizentziatua, ero da enpresagintzan lizentziatua. Orain, perfil berriak sartzen eta txertatzen hasi gara, kanpotik ekarri ditugu, bertan garatu ero birziklatzea posible ez diena, matematikalariak, ingeniariak, fizikariak, soziologoak, eta orduan, nik uste dut, lana berez asko aberazten dela. Guk, gure kultura eraldaketan filosofia kolaboratiboa txertatzen ari gara, hemen ez da aipatu eta uste dut gauza kultura eraldaketarako ere aspektu garrantzitsu badala espazio fisikoa. Guk gure etxean berrikuntza lan garrantzitsu batzuk egin ditugu, bulego itxiak kendu ditugu, espazioak ireki ditugu, kolaboraziorako eta transversalidaderako espazioak ditugu, eta gainera ere, harreman informaletarako tokiei ere eman diegu garrantzia, eta horrela naturaltasunez ahalbidetzen dugu pertsona bakoitzak izan dituen esperientziak ero praktika honak partekatzea. Orduan, alde batetik, gure pertsonak birziklatzen ari gara, egungo lan postuetan daudenak lan konplejoagoetara bideratzen ari gara, eta kanpotik ere perfil batzuk ekarri ditugu, orain arteko perfiletatik ezberdinak direnak, eta orduan, uste dut talde lan garrantzitsu bat egiteko baliabideak baditugula. Guazen pixkat enpresa munduan, lan mundua zitzen dugu, guazen pixkat pertsonetara, euretara pixkat orain Nuriak ireki duen bide horretatik pixkat hausnartzera. Lan berriak gatoz, eraldaketak, hementxe gainean ditugu, eraldaketak ematen ari dira, guk nola egingo dugu lan etorkizunean? Hau da, askotan etxetik adibidez modu bat, etxetik egindako lana, baina beste modu batzuk ere badaude lan egitekoak. Horretaz ere, imaginatzen eta hausnarketak egon direla, baina baita ere gainera administrazio publikoari eragiten dion zerbait da, lan egiteko modu hori, gure egunerokoan ere eragin zuzena daukan horrek. Ez dakit, nola izango da, ez egin dugu pixkat lanetaz, lan egiteko modua nola izan daiteke, agian motza ojota, 5, 10 urte barru? Gure kasuan, ez du, hastearen entzuten da, ezta? Bai. Lehenengo aurrekon Ibonekin lotuta, guretzat ere automatizazio hori eta lanpostu errepetitibok nolabait eliminatzea ere, guri ere mesederako ere bada, eta aukera politxo badukogu, gure datu guztien arabera, implikazio gutxien, kooperatibaren bizipen gutxien ematen den pertsonak lanpostu errepetitibo eta oso enpobrezituak dituzten lan kontestu oso pobrea dauketen pertsonengan ematen da, eta horrek nolabait aldatzea eta horrek automatizatzea ematen dugu beste aukera bat ere bai. Dena den zure galdera junda, guk ikusi duguna da, adibidez pertsonei ez dira engantzatzen etxetik lan egitea. Gure lana eta perfil teknikoak, kreatiboak eta lan erlazionala da, eta sarean eta kontaktuak eta bai barruan, bai filialetan, bai beste partner batzukin, nolabait ekosistema baten mugitzea bostatzen zaie eta hori da entxufatzen dira. Badakiguna da, guk erronka handi badaukagula, askotan kultura presentzial hori batzutan badaukaguna, fitxajea eta ordu kontrolatze hori eta toki bertan egon behar izate hori ez daukela zentzurik eta ez daukela gaur eta etorkizunean ere gutxigo izango duela, eta horre barrera batzuk ere pasatu beharko ditugu. Baina etxean lan egitea adibidez, izan daiteke lan flexible, eta segurazki etxea eta lana eta denbora librea asko segiren astuko dira, onerako eta txarrerako. Gure kasuan ere, guztiz adozin horrekin ez, hezkuntzari lotuta da, irakaslegoari lotuta, bargi dago irakaslegoaren rola guztiz aldatuko dela, ez? Lehenago irakaslegoa zen edukinen transmisore bat, eta gaur egun horrek ez dauka azetxo handirik. Irakasle bat baino askoz ere edukin gehiago dago zarean. Orduen eta ezagutxak, edukinak eta orduen irakasleen rola hor guztiz aldatzen da, ez? Lanbide heziketan jasi gara lehen aipatu dituduen metodologia horiekin, eta irakaslean rola da talde lanak, beste zeharkako gaitasun horiek erakutsi nola egiten dan, teknologi barriak erakutsi, kreatibitatea nola landu, edo sormena nola landu, intuizioa nola erabili, erabakiak hartzen edo adostasunetara heltzean nola sistematizatzen dan hori, edo horrelako gauzetan gabiltza, ez?
Ja daukagu martxan ere, urrutiko lanbide heziketa, distantziara egiten den lanbide heziketa ere egiten da. Eta behar bada, nola gizarteak gero eta egoera anitzago batera doan, erantzun anitzak ere egon beharko dira hezkuntzan eta behar bada enpresatan ere. Gu bai ikusi dugu ikastetxeetan irakasle bat bertan egoteak bai ematen diola balio erantzi bat, badaudelako internetez erakutsi ezin diran gaitasun batzuk edo ezagutza batzuk, ez? Bebai ikusi duguna da, irakaslegoa lanpostuan gusturago edo egoteko, eta behar bada enpresatan ere egoera bardina izango da, gustura egoteko, ez dugula testuinguru edo enpresa edo kasunetan ikastetxea ez dugula produktuari edo produkzio sistemari gokitu behar baizik eta alrebez. Behar bada, guzti hori gokitu behar da bertan dauden langileei edo danetara. Horrek eskatzen digu ikastetxeetan ere espazio barriak sortzea, eta behar bada enpresatan ere horra joango gara. Espazio barriak esan gurut, bastakindik. Aizialdeirako espazioak, kirola egiteko espazioak, aurrak augiteko espazioak, relaxauta edo relaxauta egoteko espazioak. Behar bada horrek erraztuko du edo bultzatuko du lanera etortzeak hainbestez kostatzea. Ibon, galdetu behar nizun, ea etxetik lan egiteko aukera horrek agian etorkizuneko lantegiak eta bulegoak eta txikiagoak ote izango diren, ez dakit agian hau entzun da, agian lantegi handiagoak izango ditugu etorkizunea. Bueno, guk uste duguna da, ikusten badugu azkeneko hamarkadetan gertatu dena, jadanik ez da, leheno aipatu detena, ez da sortzen lana eta lanpostuak ez dira sortzen leheno sortzen ziren moduan, ez? Gaur egun sortzen diren lanpostuak desberdina dira edo batez ere kopuru handietan, ez? Gehiago sortzen da, mikroekintzailetasuna, enpresa oso txikiak, ekintzaileak proiektuen bitartez lanean ari direnak. Noski, enpresa handiek ere sortzen dituzue lanak eta administrazioak ere, baina ez da leheno sortzen zen kopuruan esan dezagun, ez? Horrek zer esan nahi du, nolabait joan gaitezkela gizarte batera non dualidade bat egon daitekeen, ez? Hau da, pertsona batzuk lanean daude, nolabait lan hona egin behar dute, baina egonkortasun batekin eta beste pertsona batzuk egon daitezke nolabait hortikan kanpo ez egonkortasun handiago batekin, ez? Claro, hor, ziurazki beharko dugu adostasun sozial bat edo pakto sozial bat esateko. Nola lortu dezakegu denontzako maila minimo bat, ez denok egonkortasun minimo hori edo izateko, ez? Eta horrek esan nahi du ere, lanpostu berri horiek batez ere nolabait beste natura bat izango dutela, ere. Ez dutela lan egingo 8 ordu egunero egonkortasun guzti horrekin, ez? Baizik eta izango dituzte momentu batzuk lan asko daukatenak eta beste momentu batzuk lan gutxiago dauzkatenak, ez? Orduan, lan egiteko modua aldatuko da, agian ez da izango hain presentziala, ez gara jungo lanpostu batera, egunero lanpostu berdinera eta bar, baina horrek ere suposatzen du arrisku batzu daudela. Eta orduan, arrisku horiek aurreratzeko zer egin dezakegu denok egoera antzeko batean egoteko. Eta hor sartzen da pixka bat, gure kohesio sistemaren erreforma edo berpentsatzaren beharra. Nola lortu dezakegu egoera bat edo sistema bat non ez dagoen dualidade hori, eta nolabait naiz eta etxean lan egin edo lanpostu batean lan egin edo fabrika batean edo administrazioan denok antzeko aukerak izatea, eta niretzat hori da benetako erronka eta horrek exigitzen du nolabaiteko gizarte pakto bat ere bilatu behar izatea, Rikard, kasu honetan, Ibonek kohesioa aipatu du, normalean horrelako ardurak erakunde publikoen gainean hori kudeatzea, erakunde publikoen bizkarrean erortzen da. Pixka bat, fokoa irekiz, pixka bat gehiago enpresa, lana, nola egin lana, kasu honetan eta kohesioaren ari horretatik. Zer eragin izan ditzake, askotan esan dugu, eta hemen ere inok ere aipatu du, ez dakigula zehazki noragoa zen, baina aldaketak, ematen ari diren aldaketa hauek zer nolako gizartea konfiguratuko edo konfigura dezakete. Hau da, aldaketak badaudela hitz egiten ari gara, ematen ari dira, gehiago emango direla,
kasu honetan ikuspuntu publikotik, kohesioaren ikuspuntutik baita ere, ze gizarte mota eduki dezakegu, edo agian beste galdera egingo dizut, ze gizarte mota nahiko genuke? Bai, bueno, behar bada nahiko genuke horretara joango naz, porque zein izango da, ez dakit, ez dakigu, ez. Argi dagoena da, gizartearen azetasun maila askoz ere altuagoa da, individu bakoitzaren azetasun maila gizarten askoz ere altuagoa da, kohesioa altuagoa da nenean, ez? Orduen, guk hezkuntza sailetik eta lanbide heziketan nator barriro, baita balore desberdinak, eta bata da kohesio eta beste bat solidaritatea, eta beste balore asko bagabiltza ere bertan sartzean, ez? Batez ere, kohesio puntu horretara heltzeako, ez? Argi dago, behar bada, teknologi barri guzti hauek, edozein momentutan, edozein puntutan, eta edozeinekin konektatzeko aukera ematen duela, hori egi da, orduen behar bada, harreman gehiago egiteko edo izateko aukera dago, baina behar bada, harreman pertsonalak ahulduz. Eta harreman virtualak indartuz. Ez dakigu, orain arte pentsat hori gertau da, ez? Eta ez da hori behar bada gizarteak beharko lukeena, baizik eta harreman pertsonal gehiago. Horregaitik, gauzak eiteak, ez bakar diseinatzeak eta pentsatzea baizik eta realitate bihurtu edo entorno realetan ibiltzea, hori da gure ustez derigorrezkoa dana, ez? Lanbide heziketako ikastetxe gehienetan hori da bultzatzen dana, kohesioari edo gizarteari lotutako ekimenen bat, proiekturen bat edo lantzen ibiltzea, uste dugulako hori ezinbestekoa dela. Kasu honetan, enpresaren ikuspuntutik, jendearekin zuzenean erlazio harreman asko daukazuen enpresak zarete, oraintxe bertan Rikarrek azaldu du, agian zuzeneko harreman hori galdu egingo da, agian sareko komunikazio hori indartu egingo da, agian ziurrenik indartzen ari da, ez dakit nola ikusten duzuen gizartearen harreman hori, hartu eman hori, mota bateko izango da gehiago, aldatuko dan, agian mantenduko dan. Nik ez dut horren beste aldaketarik ikusten. Esan nahi dut, bai dago aldaketa bat, baina funtsa erlazionala ez da aldatzen. Nik hau entzuten detenean, edade bat dakat, eta nera madut gogoan. Etxera iristen nintzanean, eta telefono hartu, eta kable luze hori hartu, eta lurren eseri, eta dana. Nera labek zeit jaudete. Bideokonferentziak, ez daki zer, egun guztia nola hitz egiten, esaten dugu ez diala erlazionatzen, gu beste modu batea egiten genuen, baina denok bilatzen dugu erlazionala. Ni uste pertsona gehan enean ez gehala aldatuko, eta erlazionala bilatu egingo degula. Modu batea edo bestela, tresna izango da, gian diferentea, baina ni ados nago berarekin, telelana, noiz behinka ondo etortzen da, eta jendeak malgutasuna eskatu iten du. Bizitza orokorra, familiarra eta danak kudeatzeko, baina gero erlazionala bilatzen dugu. Ni sektore askotan ibili izan duan naiz, industrian, logistikan, dana. Gorkak esan duenari buruz. Lan ordu gutxigo egin da lana, nik egin euki ditut, era guztietako hitzarmenak eta ordutegiak, eta kezkak, eta beharrak, eta erlazionatzekoa, eta eskariak berdinak dira pertsona guztiniengan. Sektore guztietan, sektore aldatuta ere. Niretzako gakoa, pasatu gabe, eta evidentemente bizitza familiar bat eukitzeko ordutegi eukita. Baina niretzako gakoa da, lanean gauden enean, lantoki horretan, ze espazio, ze nola lantzen dugun, eta gure arteko erlazioa, eta hor da landu bar dana. Lanean gauden bitartean nola egiten dugu. Lanetik kanpo bakoitzak bere bizitza egiten du, eta oso gustora dago. Eta hori mantendu bar da. Baina niretzako eske pertsonak erlazionala gea. Eta hori ez aldatuko. Nuria Inigo, ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen. Gure kasuan pixkat, berak komentatzen dauen ari da, pertsonak erlazionala gara, bizitzan ikuspegi finantzirotik momentu garrantzitsuak egoten dira, gu horren konstiente gare, eta laboral kutsaren negozio ereduan, azkenian elementuri garrantzitsuena ero diferentziala, pertsonak bulegoa da, pertsonak gaur egun gurekin beste kanal batzuetatik ere harremantzen dira, baina saiatzen gara beste kanal horietan ere harreman ahalik eta pertsonalizatuen ematen, ez? Orduan, guretzako gure bezeroekin daukagun harremana gure negozioaren eta negozio ereduaren muinean dago. Zagirin ikotzurek egiten nahi duzun, edo bestela jendeak galderarik ote badagoen, denboraz kanpo gabiltza, baina galderarik baldin badago, bintzat aukera emango dugu.
ez dago galderarik, hementxe utziko dugu solasaldi hau, Zerne, Nuria, Rikar, Inigo, Ibon, eskerrik asko eta eskerrik asko zuei ere bai. Eskerrik asko. Gracias.